Jarraian entzungo dugun olerkia elkarrizketa modura emana dago. Izenburuak dioen bezala, musuren galdatzea, bikotekideen arteko eztabaida da. Gizonezkoak emakumezkoarekin harremanak izan nahi ditu, baina haren hitz egiteko moduari jaramon egiten badiogu, nahikoa baldarra eta zakarra dela aitortu beharko dugu. Entzun, entzun musuren galdatzea. jainkoak egun hon behar, orain berdin gerade. Ni errege baldin banintz, erregina zinake. Musu bat eman zaidazu, ez bakizu erabe. Zugatik ditudan penek ala merezi dute. Ea, hortik aparta di, nor uste duk naizela. Olako bat ez dut uste nik ikusi dudala. Ez egin niri mesedez, hitz zikinik horrela. Beste bati eskazaiok, enauk uste duana. Andre gaiztoa bazina nikenuke konturik. Zarena zeradelako, penatzen dut zugatik. Ez dizut egiten gero eskari desonestik. Muxu bakar bategatik, ez duzu lotsa izanik. Muxu batek bazekiat, beste gauza nahi dik. Andrea, igarri duzu nik itzegin gaberik. Ba, utzunazak eta ago gero isilik. Hain gaitza zaren ezkero, egingo dut besterik. Bizina izen egunetan, nik ez zaitut utziko. Nik orain nahi dudana, orain duzu egingo. Uste diat egiazki, ez aizi burlatuko. Gizon honek hemen lotsaz enau orain beteko. Ai, ene! zer egingo dut? Etzara isilduko, eta lelori hori bai lelo, mutxu franko, beste abego. Andrea, mintza zaizkit, beste behin emeago.